Ahoz gora etzanta, hankak aldaken zabaleran irekita, berriro ere pelusa jarrera neutroan jarri, gerrialdari bere espazio emanez. Berriz ere saietxetatik arnastu. Hartu arnasa sudurretik, eta poliki askatu ahotik. Hartu arnasa, eta askatu suabe. Bertze behin hartu arnasa, eta askatzerakoan ireki saietzak apnean. Eta orain, eskatu behar diot zubi bat egiteko. Pelbisa jarrera neutroan eta besoak buru gainera eraman aurreko ariketan bezala. 10 kontatuko dut, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, eta arnastu bera. Berriz, birkokatu, hankak aldaken zabaleran jarri, pelbisa jarrera neutroan, numarretan espazioa, eta hartu arnasa sudurretik, suabe askatu ahotik, hartu arnasa, eta askatu poliki, hartu arnasa berriz, eta botatzerakoan, ireki, modu apalean, apnean, saietzak, eta zubira igo. Pelbisa jarrera neutroan mantenduz. Berriz besoak gora eraman, eta 10 kontatzen dut. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, arnastu bera, eta hirugarrena, berriz ere birkokatu, hankak, pelbisa eta goazen. Arnasa hartu, askatu suabe, hartu arnasa, askatu berriro, hartu arnasa berriz, eta askatzerakoan ireki saietzak apnean. Eta bilatu berriro zubia. Pelbisa jarrera neutroan mantenduz, besoak atzera eta 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, arnastu eta jaitsi.